Kaixo, atxaldeon. Kaixo, gu handa herriko D-iruko ikasea gara, eta bigarren albistek egingo dizuegu aurreko bi asteetan gertatu dena. Eta gaia dira, mosaikoa, bortxaketa, literatur sariak, motxian ebai, beldur barik, antzerkia, gabonetako kontzertua, inauteria, behobia, ostadar eta pada txapetketa. Gure eskudagok 10.000 lagun bildu zituen azaroak 8ko eguerdian Donostin, erabakitzeko eskubidearen aldeko mosaiko batean. Euskal Herritarren erabakitzeko eskubidearen aldarriak beste pausu bat eman zuen Donostiko mosaiko handi bat osatuz. Eskozia eta Kataluniako galdeketak goresteko eta Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko osatu zuten aurretik aipatutako mosaiko jendetsua. Hainbat irudi egin zituzten Eskoziako bandera, Kataluniakoa, ekimen arrakastatsua izan zen, eta lasarte horietar asko hartu zuten parte. Urriaren 22an jasandako sexu erasoengatik salaketa aurkeztu du adin txikiko lasarte horietar neskak. Udaletxeko bozeramaileen batzordeak bilera egin zuen bortxatutako neskari babesa emateko. 3 egunetara atxilotu zuten ustezko erasotzailea. Arratsalde hartan, 7etan elkarretaratzea egin zuten Okendo plazan herriko emakume taldeak deituta. Udalak bat egin zuen deialdiarekin. Aurtengo literatur lehiaketako sarituek euren saria jaso zituzten azaroak 22an. Manuel Lepona kulturretxeko hitzaldi aretoan. Haur eta gazten 27. edizioa izan da aurtengoa, eta helduen 28. Jendez lepo egon zan hitzaldi aretoa. Pablo Barrio alkateak, Boris Nogales kultura, euskara eta hezkuntza zinegotziak eta Xabier Goitia kultur teknikariak aurkeztu zuten lanbateko ekitaldia. Landaberri ikastolako hainbat ikaslek jaso dituzte sariak. C kategorian gaztelerazko poesian, Maialen Aristegirentzako izan da lehenengo saria. Gaztelerazko ipuietan berriz, Maria Martin Corral izan da bigarren saritua. C kategoriako euskerako sailean, ipuinetan Laura Perezi egokitzu zaio lehenengo saria. Nora Landabereari bigarrena eta Xalba Otxandorenari hirugarrena. B kategorian berriz, euskera sailean eta ipuinetan Maider Aleteri egokitzu zaio lehenengo saria eta hirugarrena Una Soterekin. Motxian ebai txapelketan Oaxaldeko eta Guruntzatako D-ko ikasleak hartzen dute parte. Gaia euskarazko abestiak hartza da eta letra aldatza edo parodia bat egitea da. Lanek bi ezaugarri izan behar dituzte. Minutu bateko iraupeneko izatea gutxi gora bera eta euskarazko izatea. Esketxak bidatzeko epea azaroaren 14an bukatu zen eta bidatzeko bi aukera zeuden. WhatsAppez edo emailez. Eta 3 sari zeuden. Lehenengoa 300 eurokoa, bigarrena 200 eurokoa eta hirugarrena jendaren gogokoena 50 euro. Eta orain bi eskualdeko D-hauko ikasleek egindako lana konpainizenak. Tengo remedio bisa. Beldurrari lehiaketa da non bideoak egin behar dira. Indarkeria sexistari aurre egiteko bideratuta dago lehiaketa hau. Eta egin behar diren bideoak hori adierazi behar dute. Aurkezteko epea azaroaren 12an bukatu zen. Lasarte horiatik 3 bideo atera dira aurten. Hemen daukazue bideo baten zati bat. Baloia ez, panpina, zun eskazea. Ei, zurekin nago. Es natural.
Kukuko antzerki eta dantza eskolako dantza talde bat eta antzerkiko beste talde bat Azpeitira joan zian euren lanak orkestera. Goizean goiztartu zuten Azpeitirako autobusa eta 9:00 antzian. Hainbat entseguren ostean, bi dantza eta antzerki batez gozatzeko aukera izan zuten azpeitiarrek. Aipatzekoa da, antzerkian barri asko egin zutela. Saltxa hortan inbilizirenak gure eskolako ikasleak izan zian. Igor, Garazi, Leire, Jeregi, Julene, Maialen, Ane, Oiana, Maria eta bar esaterako. Jarraian, Erik Artzaius irakaslearen hitzak jaso ditugu. Bueno, gauza izan zen, Lasarten ekaina bukara aldean betiten da antzerki aste bat, eta herriko talde beraien obrak egiten dituzte. Eta horri esker, gero egiten da ere baitare Azpeitin antzerki astea ospatzen dute baitare, eta Lasarten egin genuen, eta horri esker deitu ziguten Azpeitiko antzerki astean parte hartzeko, beti Lasarteko talde bat juten da, eta Lasarten erantzun ona izan genuen, oso ona egia esan, talde bikaina genuen da, obra oso ona egin genuen, eta horretik ditu ziguten, kukukakoek esan ziguten, animatzen ginen Azpeitin parte hartzera, eta gu noski baiezkoa esan genuen, eta hoxe, taldeari komentatu nion, taldea baiet esan zidan, ikasturte berriarekin batera ubara berriz ere saiatzen hasi ginen, gauza berriak asmatzen eta gauza berriak gehituz, eta hoxe izan zen, Azpeitia joan ginen, talde berriakin, eta nik uste baita erantzun oso nahi izan genura, jendia oso pozikatu zen, bai publikoa eta bai gure taldea, eta hoxe, eta mentxe gaude, obra jagortetak hau, bazpare beste nun baiten egin bar dugun bai edo ez, eta obra berriakin hasi da. Kulturetxeko kontzertua antolatzaile Gabonetako kontzertua diturikoa Santa Cecilia eguna ospatzeko egin zen, noski Santa Cecilia egunean. Hau da, azaroaren 20an, osteguna arratsaldeko 7:00 8:00 egin zen auditorioan. Manuel Lekuona Kulturetxeko musika ikasleek joztuten hemen, eta denetariko instrumentu eta erakustaldiak egon ziren. Sarrera doainik izan zen. Urriako 30ean erabaki zuten 2015ko inauteriren gaia ipuinak izango zirela. Hasieran 45 proposamen zeuden, eta horietatik 3 atera ziren. Beldurra, ipuiak eta zinema ziren. Eta hori aukeratu eta gero, antolatzaileek eztabaida bat izan zuten. Marrazki biziduna gaian sartu ala ez. Urte honetan, otsailak 14an izango da, San Valentin egunean, eta giro hotza espero da ere. Kalea jende askorekin mozortuta ikustea espero da. Aurreko azaroaren 9an Behobia Donostia azterketak 50 urte betez dituen. Bertan, 30.000 pertsona baino gehiago hartu zuten parte duen lasterketa. Eta aurrenean beste 2008 gazteek hartu zuten parte. Baina, guk lasarturiatarrek buruz hitz egingo dizuegu. Eduenean, 253 herritarrek hartu zuten parte. Horietatik 30 emakume. Iazko urtean, 152 bukatu zuten lasterketa. Baina, 156ek ezin izan zuten. Eta denborariko berenak hauexek izan ziren. Gizonezkotatik, Raúl Gómez, ordu bat 9 minutu eta 50 segundoko denborarekin, eta emakumezkotan Carmen Olaso, ordu bat 53 minutu eta 27 segunduko denborarekin. Gazteen lasterketan 225 lasartear aritu ziren, eta hauetako batzuk goian egon ziren aurrenetariko postuetan. Ostarreko saskiboi taldeak hainbat talde ditu, baina gaurkoan bi talderi buruz hitz egingo dizuegu.
kadete errendimenduzko neskan eta senior 3. mailako probintzara. Errendimenduzko kadeteak gaizka hasi zuten denbora dira, baina ematen duenez esfortzu handiarekin hobetzen eta gorakadoaz garaipenekin. Bestalde, senior 3. mailako probintziakoak hortxe abiltza maitzekin, eta badirudi igoera dortzeko denboraldi bukaeran borrokan egon daitezke da. Eta hemendik bi taldei zorte ona opa diegu, zorte on eta ondo ibili. Bigarren aldiz, emakume talde batek neskentzako pala txapelketa antolatu zuen azaroak 25ean Loidibarren frontoian, eta 11 bikote aritu ziren lehiatzen. Oraingoan, bikote gazteak animatu dira parte hartzera baita zaharragoak ere. Jundan urteko media 30 urte ingurukoa izan arren, aurtengoan 17 urtetik hasi eta 40 pasata egon da. Goiz osoa partida jokatzen pasa zuten. Kirola egiten ondo pasatzea zelako helburua. Goiza ondo bukatzeko eguardin egin zuten bazkaria. Eskerrik asko albistegi hau entzutegatik eta gogoan izan albistegi hau txintxarri.eusen izango duzuela ikusgai eta lantaldea aurkeztuko dizuet orain. Jon Susin, Ibai Zamora, Atzean Enara, Paula, Aitane, Meñat eta Ani Maialen. Agur! Igoa, Santa Castilla. Vocalista. Kaixo, gurean da. Kaixo. A ver. Gelditu. Oso ondo.